Zati bat, eta zuek, a ber, non kokatzen duzuen, ea non entzun duzuen hau. Biziki sentitzen dut, okertu naiz eta ez dut berriro behingo. Hori tipo zartxar batek esan, ibalanik nabarmendu. Elefanteren batin marfila, eutzonean harinkendu. Baina pentsatu eixuen lagunok, non egin, non egongo ginakengu. Berari hori eginta hori, esan izango bagendu. Ta bitartean hainbeste jende, hor dago kalen gorrian, da mutu egin zen alaxe zion, ta horren tonu larrian. Nik antzekorik entzuna dut, aspaldi xamar herrian. Nik ea mari ala esan nion, lehen biurrik erian. Berriz ez dut nik hori egingo, horrela zigun bai bota. Erregeari inguruotan, egina diogu boikota. Bere ilobak eskopetagaz, ere badauka erronka. Lasai gaitezen zelaster baten, egin behar dugu topan.